Bueno, ez, bagenekin partido zaila izango zala, eta nik uste partidon bat ingenula, ez. Talde handi bagenekan aurrean, eta partida serio ingenun, ez. Nik uste klabia izan zala, ba, partidoko momentuak ondo eraman genitula, jakin genuen defenditzen, sufriture ingenun, eta gero hori gure jokoa saiatu ginen niten eta lortu genuen. Gero igual azken metrotan falta izan zitegun zehaztasun pixkat, baina ni horrekin gatzen naiz, ez? Defensan ondo ibili ginen, taldea zen dehontzan partio osoa, eta puntu honak harri genuen Logroñotik. Hori da, ez? Urteko lehenengo partida esan, txetik kanpo, eta liderra jakinda etxean oso sendo ibiltzen dela, eta guri kostatu dute zaigula etxetik kanpo puntuak ateratzea, ba, oso puntu positiboa, ez? Nik uste temporada oraingoz balorazio positiboen berdiola, ze hasiera baten ez genekin klasifikazioan nengo ginean, baina partioak aurrera junala partioz partio jungea, puntuak atea ditugu, ikusi da joku hona indeula ere bai, eta balorazio positiboa. Gero ez gea konformatu behar horrekin, eta hauen egun ez egun lanean jarraitu behar dugu, eta hemendikan ahalik eta goren. Hori da, ez, Burgosei ez zaizkio gauzak atea nahi bezala, baina aurreko astean irazita dator, konfiantza handiak inetorriko da, baina guk guri hain behar dugu, gure bai puntu bat atea genuen Logroñon, eta gure jokoa inda nik uste partio hon bat iteko aukera izango dugula, eta hiru puntuak haber subitara ekartza ditugun.